Irratia. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Kaixo, egun on guztioi! Ongi etorri berriz ere San Donato eskolako 4 haizetara irratiko aurtengo 4. irratsaio honetara. Gaurkoan programa oso berezia izango dugu. Ikasturte honetako 4. irratsaio honetarako aukeratu dugun gaia, familia izan da. Zer da guretzat familia? Nork osatzen dute familia? Galdera horiei eta gehiago erantzuten saiatuko gara gaurko irratsaioan. Beti egin ohi dugun modura, gaurkoan ere, minutu gutxi barru, eskolako maila guztietako ikasleak aste hauetan prestatzen aritu diren lanak aurkeztuko dizkigute zuzenean. Gainerako irratsaioetan egin ohi dugun moduan, irratsaio honetan ere, elkarrizketak, abestiak, mezuak izango ditugu. Eta adi egotea eskatzen dizuegu. Irratsaioaren amaiera aldera, HH lauko ikaslek familiakideen inguruko asmakizunen lehiaketa prestatu digute eta. Ziur gaude asko ikasi eta gozatuko dugula irratsaio honekin, beraz, adi eta has dadila 4 haizetara irratsaioa. Da elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure arimak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna, egunako behar baitira zurekin batera, zurekin batera. Beti egin ohi dugun moduan, irratsaioa eskolako txikienekin hasiko dugu. HH2 eta HH3ko ikasleak abestu eta martxa pixka bat jartzera datoz. Beraz, ea zer abesten diguten. Aupa talde, aurrera! Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit gora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit gora. Agur nere aman laztan goxoari, agur nere maiten politari, ez egin negan etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negan etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit gora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit gora. Agur senide, agur lagun, agur Euskal Herri osoari, ez egin etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negan etorriko naiz, egunen baten
kanpora. Agur nere ama, laztan gozoari, agur nere maite, onari. Ez egin etorriko naiz, egunen baten pozkari. Agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin etorriko naiz, egunen baten pozkari. Oinez zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betea. HH2 eta HH3ko ikasleak agurtu eta orain LH 6. mailako ikasleen txanda izango da. 6. mailako ikasleek familia mota edota familia eredu ezberdinen inguruan hitz egingo digute. Ziur oso interesgarria izango dela eta asko ikasiko dugula, beraz, belarriak adi eta goazen entzutera prestatu digutena. Zuen txanda 6. maila! Famili desberdinak urrun joan gabe, gure ikastetxean mota unitz daude. Laralai, larai, laralai, larai, laralalarai. Gure ikastetxean mota unitz daude. Lurrek bi ama dauzka, lau aitona mona, pozeta maitasunez sortzen da pertsona. Laralai, larai, laralai, larai, laralalarai. Pozeta maitasunez sortzen da pertsona. Zer da familien nazioarteko eguna? Familien nazioarteko eguna maiatzaren 15ean ospatzen den eguna da. Gizartean familiak duen garrantzia aitortzeko eta baliozteko eguna da. Familia elkarrekin bizi diren edo odolotura, adopzio edo afektu bidez lotuta dauden pertsona taldea da. Familia bere biziko garrantzia du pertsonen garapen osoan. Gizartean oinarrizko unitatea da eta eragin sakona du gure izaeran. Munduari aurre egiteko beharrezko konfiantza eta babesa ematen diguten edo digun pertsonak dira. Noiztik ospatzen da? 1993 urtean bultzatu zuen Nazio Batuen erakundeak. Ezberdintasunak murriztea eta hauen ongizatea sustatzera bideratuta dago eta 1994ean urtetik aurrera ospatzen hasi zen mundu osoan. Lia miru urtekin adoptatu zuten, bere jaioterrira joango da aurten. Laralai, larai, laralai, larai, laralalarai. Bere jaioterrira joango da aurten. Lea laba bakarra ari da hunditzen, bere etxean ez da bakarrik sentitzen. Laralai, larai, laralai, larai, laralalarai. Bere etxean ez da bakarrik
Zergatik ospatzen da? Familien nazioarteko eguna maiatzaren 15 ospatzen da, urtero. Familiek seme-alaben heziketan duten funtsezko eginkizunari eta aurrek eta gazteek etengabe ikasteko dituzten aukerei buruzko kontzientzia sortzeko ospatzen da. Naiz eta familiaren kontzeptua aldatu egin den azken hamarkadetan, Nazio Batuen ustez familia da gizartearen oinarrizko unitatea. Testuinguru horretan, familien nazioarteko egunak aukera ematen digu haien garapenean eta bilakaeran eragina duten gai sozialak, ekonomikoak eta demografikoak aitortzeko, identifikatzeko eta aztertzeko. Lehen sei ziren etxean ta orain bikiak, denak babesten ditu etxetxo txikiak. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, denak babesten ditu etxetxo txikiak. Ibrahimeren amak ez du bikoterik, biak batera daude indarrez beterik. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, biak batera daude indarrez beterik. Mundu mailan ekimenak. Modu askotara ospatzen da egun hau mundu osoan. Herrialde askotan jarduera ezberdinak egiten dira, adibidez tailerrak eta hitzaldiak. Eskolako jardueretan, irakasleek jarduerak prestatzen dituzte ikasle eta gurasoekin. Esperientziak kontatzen dituzte eta horietaz hitz egiten dute. Eskoletan, familiarekin lotutako ariketa pila bat egiten dira. Hala nola familiak haurrak bisitatzea. Horretaz gain, familia bateko pertsonak ezberdinak urrun bizi badira, egun horretan elkartzen dira denbora pixka bat familian pasatzeko. Ere bai, jolas eta ospakizunak egiten dira. Haien bidez, aurren eta gurasoen harremana sendotzen dute. Familia eskubideen aldeko kanpainak egiten dira mundu mailan, maiatzaren 15ean. Jaime aitatxo ez da bizi beraiekin, bideo deien bidez noiz nahi elkarrekin. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, bideo deien bidez noiz nahi elkarrekin. Minbiziak eraman zuen Jonen ama, beretaz oroitzen da janztean pijama. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, beretaz oroitzen da janztean pijama. Familia ereduaren bilakaera. Familia ereduaren funtsezko aldaketa izan da azken hamarkadetan. Egitura tradizionaletik aita ama eta seme alabak. Anitza izatera pasa da. Bakarrik bizi direnak, guraso bakarrak, konposatuak. Eraldaketa hau arrazoi ezberdinekin lotzen da gizartearen zahartzea, familia tamaina murriztea eta erabaki pertsonalak askatasunez hartzearekin, baita aldaketa soziologikoak direla dibortzioen gehienkuntza, bikote izateko modu berriak eta gizarte balioen aldaketa eraiten dute. Lizarren gurasoak bananduta daude, horregatik da bera bi etxeren jabe. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, horregatik da bera bi etxeren jabe. Harrera etxe baten dago Zezilia, hango lagunak dira bere familia. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, hango lagunak dira bere familia. Gaur egungo familia aniztasuna. Mundu honetan ez dago familia perfekturik. Denak baliotsuak dira. Familia bakoitza desberdina izan daiteke, baina guztietan maitasuna,
zaintza eta errespetua garrantzitsuak izaten dira. Familia mota asko daude, adibidez. Bi ama dituzten familiak, guraso bakarreko familiak, adopzio familiak, banandutako gurasoen familiak, harrera familiak, aitonamonekin bizi diren familiak, eta urrun bizi diren senideak dituzten familiak. Aitatxo ta Baina perfekziorik posible ote da. Baina perfekziorik posible ote da. Bizitzan noradoan ezin dugu jakin, pozik bizi gaitezen daukagunarekin. Bizi gaitezen daukagunarekin. Ondorioak, familiek gure bizitzaren parte garrantzitsua dira. Laguntza behar digunean beti hor daude prest, horregatik denak errespetatu eta onartu behar ditugu. Familia aniztasuna aberasta da, denak desberdinak garelako. Familia bakoitza desberdina da, baina guztiek dute maitasuna eta zaintza eskaintzeko gaitasuna. Salda daukazu zukaldean, zugatik ez legoke gerrarik izango entzuidazu. Ama, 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 geldizazu iria, bularra irera teraz, dela kroa ez tilora. Ama, ama, ama. Guztion ama, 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 ama. Guztion ama, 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 ama. Zure gorputza nire inguruan arrezi, negar egiteko zorian baina indartzu entzuidazu. Ze aberatsa eta garrantzitsua izan den irratsaian partekatu diguzen informazio guztia talde. Oso interesgarri izan da kontatu diguzuena. Lan bikaina. 4 haizetara 4. irratsaio honekin aurrera goaz. Eta orain, 3. mailako ikasleen txanda izango da. Gaur, familiari buruzko irratsaio egiten ari garela kontutan hartuta, LH 3. mailako ikasleek beraien familiekin bizitako pasarte, esperientzia, anekdota ezberdinak kontatuko dizkigute. Eta seguru nago horietako batzuk ezagunak egingo zaizkigula. Aurrera talde, zuen txanda! Familiarekin kotxean ginen oporretako bidean. Batean nire aitak puzker bat bota zuen, eta oso gaizki usaitzen zuenen. Leihoak ireki behar izan genuen. Nire osabaren paltzen batean baserri bat egin behar dugu eta bertan animaliak desberdien eduki nahi dugu. Ferrolen familiarekin oporretan ginela. Museoan jolasten ari ginen. Ferrolen familiarekin oporretan ginen, musean jolasten ari ginen, eta nire arrebak broma egiteko
asekin hor dago grande bota zuen eta partida galdu genuen. Nire anaia txikia askotan nire zapatilak hartzen dikit eta botatzen dizkit. Leondik behara gainera asko gustatzen zaio puzzle jolas edo bestelakoak lurrea botatzen ezin da geldirik egon. Txikian nintzenean platano bat jaten ari nintzen. Orduan erabaki nuen platanoa zala hartzea eta balkoitik botatzea. Zori txarra izan nuen eta nire parean dagoen bizilagunaren etxeko leihotik sartu nuen. Hau izan da guztia, eskerrik asko anekdota hauek entzuteagatik. Agur! Zergatik zarete gurekin bien beldur, munduaren edertasuna zor diegu. Zuidazu Txalo bero bat 3. mailako ikasleentzat, haze artistak eginda zaudetenak. Horrelako historia bizita gogoratzen garenean konturatzen gara zein garrantzitsua eta beharrezkoa den familiarekin da maite ditugun pertsonekin benetan denbora pasatzea eta hauek ondo zaintzea. Lan ona talde, bagoaz aurrera lau haizetara irratsaioarekin. Ama bat jokoan, aita semeak tabernan daude. Ama bat jokoan. Berriz ikusi beharko dugu, behi gizena auzoan, berriro ere ez da faltako trapuzarrikako. Orain, HH lauko ikaslei emango diogu ongietorria. Irratsaiotik asko gustatzen zaizuen lehiaketaren atalari sarrera emateko. Irrati entzule guztiok, eskolan, etxean, prestalt zaudete, Belarreak prestal dituzu, Baietz espero dut, HH lauko ikasleak prestatutako familiakideen inguruko lehiaketa astera doa eta. Gogoratu lehiaketan parte hartzeko telefono zenbakia honakoa dela. 944-56-0003. Ondo apuntatu zenbakia. 944-56-0003. Animatu parte hartzera eta deitu beldurri gabe. Aurrera talde! Aita semeak tabernan daude, amala bat jokoan. Geurea dugu erru guztia, geurea dugu osoan, ezin hori ba errua bota, Euskal Herria. Ikusi minduen lehena izaten, beso eta jaso eta berarekin dantzatzen. Gizonezkoa da, etxean beti gaude!
Milaka aldiz imaginatu dut Da batez zabatuko ote ditut Non nagoenean zeharkatu nahi dut Kaixo egunon, ze mailatik deitzen duzu, Aita! Aita da? Bai! Zorionak! Etxean jolas eta bizi, ez da ama, ez da aita. Elkarrekin jolas eta bizi. Ez esan. Eta ikatxo eta ama. Etxean jolas eta bizi, ez da ama, ez da aita. Jolasekin jolasten beti. Kaixo, egunon, ze mailakok zeate? Bost. Esan, badakizu erantzuna? Bai. Esan? Anaiak. Anaiak dira? Bai, zorionak! Eskerrik asko. Aio. Kaixo, ze mailakok zeate? Maila txeikoak. Vale, bota erantzuna. Aizpa da. Aizpa da? Ez, ez da aizpa. Kaixo egunon. Kaixo. Ze mailatakok zeate? Vale, badakizu erantzuna esan? Bai. Ama. Ama da? Bai, zorionak. Oso ondo.
Zeinen ongi kontatu dituzuen asmakizunak talde, eta zorionak asmatu dituzuen guztioi ere. HH lauko ikasleak beti bezala lan ona egin duzue, eta oso divertigarri izan da. Goazen aurrera irratsaioarekin! Desio bat du airean doa zutan bilduta zuretzat piztuta utzi egan egiten basamortu argi dezan desio badut zeru ertzean zarrintifadak begietan zutan esan ezin den desio gaur gauean Sahara Zer moduzu irratsaioa entzule maiteok? Gustora altzaudete? Irratsaioaren erdialdera iritsi garaia da. Hurrengo gonbidatuak LH bosteko ikasleak izango dira. Beraiek gure eskolan aurrera eraman dugun ekimen baten inguruan hitz egitera datoz. Zehazki gure lankidetako baten ilobak Saharan izan duen esperientziaren inguruaren berri ematera datoz. Ziur oso interesgarria eta baliagarria izango dela. Beraz, adi eta goazen entzutera. Aurrera talde! Egunon, astelenean Saharan egondako talde bat etorri zen, eta azaldu ziguten hango egoera zein den eta ohiturak. Han, guda baten ondorioz, Saharako pertsonak Saharatik joan ziren, eta errefuxiatu kanpamendua sortu zuten. Argelian, eta oraindik hor familia asko mantentzen dira, beraien etxeetara itzultzeko esperantzarekin. Saharako umeentzat material bilketa bat egin dugu, gure eskolan eta beste ikastetxe batzuetan. Gauza asko eraman dira jostailuak, arropa eta botikak. Beraiei asko gustatu zaie eta zuei eskerrak emateko eskatu ziguten. Kanpamenduetan baldintza oso gogorra dira, 40 urteko gatazkaren ondorioz esan bezala janaria eta botika kanpotik eraman behar dituzte. Eta ez dute ura lortzeko garraiorik, bitxia da, baina hango kotxe batzuk ertzainarentzat dira eta Durangoko autobus bat ere ikusi zuten. Etorri ziren aurrek eta emakumeek esperientzia desberdinak kontatu zizkiguten. Adibidez, desfile militar batean egon ziren, gainera, Melfa izeneko jaimetan dantzan tradizionalak ikusi zituzten ere. Museoak eta liburutegiak bizitatu zituzten. Liburutegiak Bubizer zuen izena. Bubizerrak Saharako hegaztiak dira eta bat ikusten baduzu zorte ona ematen duela esaten dute.
Han liburuak hizkuntza askotan daude, baita euskaraz ere. Amaitzeko, familiak baliabide gutxiekin bizi direla gogoratu nahi dizuegu. Hausnartu behar dugu familia guztiak ez direla gu bezala bizi eta laguntza humanitarioa behar dutela. Jendea animatu nahi dugu horrelako bilketa parte hartzera. Eskerrik asko! Lan bikaina ekipo, zein aberasgarria eta beharrezkoa den horrelako ekimenak aurrera eramatea gure artean zaindu eta laguntzea helburu izanik. Informazio asko zenuten kontatzeko eta oso ongi azaldu diguzu edena. Zorionak egindako lanagatik. Hau pazuek! Lagunen esperoa, bosteko haiman ta indartzu sentitzen aiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Irratsaioaren amaierara iristen ari gara pixkanaka, baina orain, HH bosteko ikasleen txanda izango da. Beraiek, azken aste hauetan, familiarekin loturiko lanak prestatzen aritu dira, gaur gurekin irratsaioan partekatu ahal izateko. Irrikitan gaude, prestatu diguzuen entzuteko, beraz, aurrera talde, zuen txanda! Guztiak merezi dute onarpena. Traka, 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 matraka, traka, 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 matraka, traka, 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 matraka. Zian errespetua guztizkoa, aita eta amaz osatutakoa, baita guraso bakarrekoak. Bi aita, bi ama familia mistoak, harrera familiak, familia zabalak. Traka, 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 matraka, traka, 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 matraka, traka, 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 matraka. Maizasune ematea helburua. Traka, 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 matraka, traka, traka. Traka, matraka, traka, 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 matraka, traka, traka, tra, traka, traka, tra. Kaixo, poniletzaren dauzu? Postela ez nik aien. Irribarra handia zuena da, mila esker benetan. Sor dezagun ba mundu berri bat hemen denontzat lekua izango duena. Guztitzagun gailuak etxean, ta iraikiltza bola bat. Ametxen jaiotegia izango da, ta zuen ongietorria izango zara. Batera indartsua bukara.
HH bosteko ikasleak agurtu eta LH lauko ikasleen txanda izango da orain. Esan didatenez, LH lauko ikasleak lan eta lan aritu dira azken aste hauetan elkarrizketa prestatzen ahalik eta interesgarriena izan dadin. Ziur nago oso elkarrizketa polita eta berezia izango dela, eta guia da irrikitan gauden entzuteko, beraz, gehiago itxaron gabe, zuen txanda talde, aurrera! Orain arte ez dut aurkitu abagunerik onena, aitortzeko besteen aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria, itxasargia bidean, babestu nauzu behar izan dudanean, inork ez bezala, zurekin lo hartzen nuen, nire egun ilune. Zertan datza zure lana? Begira, nik gizarte langilea naiz, eta etorri naiz nire lankidearekin, hezitzailea gero entzungo duzue, eta, gure lana oso laburtuta da, gobernuek eta udalek bermatu ziurtatu behar dituzte ziurtatu behar dute gure ongizatea, bai? Mundu guztia ongi egotea. Etxe bizitza bat izatea, lana izatea, zejan, nola jantzi, eskolak izatea, kirola egin izatea, eta horretarako laguntzak eta izaten dituzte. Orduan gure lana da, oso laburtuta, diru laguntzak edo laguntzak personalak edo dauden lekutik jendeari gerturatzea, behar duenari gerturatzea. Hori da oso orokorrean gure lana. Zeintzuk dira zure laneko alde onak eta txarrak? Alde onak asko daude. Baina, nik esango nuke, igual importantena jendeai laguntzea. Eta txarra, batzutan ezin dugu dena konpondu, baina eta hori da igual txarrena. Irakasleak kontatu digu harrera familiak bilatzen dituzuela. Zer dira harrera familiak? Begira, lehen entzun dugu beste atal batean familia klase desberdina daudela. Begira, guk harrera familiak izaten dira lehen esan duguna. Egon daitezke arazo batzuk, eta orduan egon daiteke famili bat, non adibidez aita eta ama gaixotu egiten dira eta ospitalera joan behar izaten dute. Edo egin behar dute bidai luze bat. Eta igual etxarrin edo arbizun edo ez dago amona eta aitona osabak ez daude, ze horiek ere daude urruti edo daude gaixorik. Orduan, ume batek zer egin dezake? Etxean bakarrik gelditu, bera nahi arrebekin? Ez. Orduan, harrera familia da, famili bat hartzen zaituena, zure gurasoak, aitona amonak, edo bere arazoa konpontzen duten arte, sendatzen diren arte, edo bueltatzen diren arte. Edozein familia izan daiteke harrera familia edo baldintza batzuk behar dira? Principios edozein familia, bai. Lo único, begiratu behar dugu, antecedentek penalak ez edukitzea, baina bestela, hori, principios, familia ona, esan nahi zute, hori, tratu onak egiten duenak, eta izan daiteke, ez dago arazorik izateko. Zer egin behar da harrera familia izateko? Lehenbizi, izan behar duzu gogoa, eta izan behar duzu zure etxean leku bat, persona bat hartzeko, beste ume bat hartzeko, eta, gogoa ere izateko laguntzeko beste familia bati. Hori da bakarrik. Harrera familia horretara joaten diren haurrak gustura egoten dira. Pentsatu, igual hasieran, claro, sentitzen dere bizka tristura, porque uzten diote bere familiei, baina gero egia esan, egoten dira familian, harrera familian, bilatzen dute behar duten gauzak, orduan alde horretatik ongi sentitzen dira baita, bai. Gero haur horrekin familian horiekin eremana mantetzen dute denbora? Bai, seguraski bai. Ze imaginatu, egoten zaretela etxe batean, beste familia batean,
hilabete bat, 2 hilabete, eta gero pues, lagunak egiten dituzue. Orduan, gero bukatzen denean, edo aita eta ama bueltatzen direnean etxera, eta zure etxera bueltatzen zarenean, mantendu nahi duzu aurreko familia horrekin ere harremana. Eta bai, mantentzen da. Familia hori ez die pena ematen aur horiek joaten direnean. Bai, noski, bai, pena, klaro, nola ez. Baina gero orokorrean erlazioa mantentzen jarraitzen dute. Orduan, hori ere, adibidez, batxutan igual bueltatzen dira bere etxera, baina hori bigarren familia izan nahi dizuet. Planak egiten badute, beti deitzen diote. Oie, joango gara ondartxara, etorri nahi dezu? Eta, beti hori, harreman hori mantentzen dira normalean. Harrera familia izateak dituen gauza gogorrenak zeintzuk dira? Begira, familia harrera izan direnak, beti esaten dute gogorrena dela, alde batetik gogorra da, ze hori, da, alde egitea. Persona hori bere etxean egon dena alde egiten duenean, ez alde batetik poza da, ze joaten da, bere familiaren arazoa konpondu delako. Baina beti hori, gogorra izaten da bereizten diren momentuan, denboraldi hori bukatzen denean. Baina esan dugunez, harremana mantentzen dutela, hori ere da momentu txiki bat. Harrera familia izatea dituen gauza politenak zeintzuk dira? Nire ustez sortzen den harremanak dela onena. Azken finean, egoten zara familiarkin eta beti sortzen dira harremanak eta normalean onak dira. Orduan, hori bai dela polita eta interesantea. Eta gero, imaginatza zuek, hori gainera, zue lagunekin adibidez, ondo partez demazara edo laguntzen badiozu, gero nola sentitzen zara superongi, no? Familiak berdin sentitzen dira superongi, no? Hau izan da guztia, eskerrik asko duenagatik. Ziren! Zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Zure begi urdinetan islatu dira nireak. Mundu aldatzen ikusi dugu batera hainbeste urtetan. Baina orain ulertzen dut betirako ez garela. Abeste zuretzako da abuela maitea. Elduna zazu eskutik, soilik zudakizu bezala, gelditu dezagun denbora gure begiradan. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Zeinen elkarrizketa polita eta interesgarria egin duzuen talde. Ta ze beharrezkoa benetan gurekin partekatu duzuen informazio guztia. Lan bikaina egin duzue. Zorionak! Udaberrikoak ilterra kantuz ari ziren. Minez ilargi betea pagope baten babestu zen. Min, erditzeak min egin arren ilargiari. Zin, babesteko zin egin zion amalurrari. Amalur, gure besoetan zaude. Amalur. Orain, LH bateko ikasleen txanda izango da.
Hauek gure egunerokoan etxean egin behar diren etxeko lanen, hau da, zaintzen, garbiketen, ardura banaketen, inguruan hitz egingo digute. Ziur nago oso interesgarria izango dela, kontatzen diguten informazio guztia eta ezaguna ere bai. Beraz, ea zer kontatzen diguten lehenengo mailakoek. Aurrera talde, zuen txanda! Ostu nahi diena bere buruaren lapurra. Min, erditzeak min egin arren mundu zarrari. Zin, babesteko zin dagiogun amalurrari. Etxean lan asko daude. Sukaldatu, garbitu arropa, tolestu, zaindu. Oli, esila, neskela, elo, motilea. Denon lana da denok bizi gara etxean eta denok lagundu behar dugu. Garrantzitsua eta beharrezkoa lanak banatzea. Txikiek handien gandik ikasten dugu. Horregatik oso garrantzitsua da ama, aita eta lanak elkar egin egitea. Guk ikusten duguna ikusten dugu. Errespetua, berdintasuna eta laguntza etxean hasten dira. Amalur, zure eskuetan daude. Amalur, gure besoetan zaude. Amalur, zure eskuetan daude. Aupa lehenengo maila, lan ona! Eskerrik asko egunerokoan gure gizartean, oraindik ere etxeko lanen inguruan gertatzen denaren errealitatea zein den azaltzeaz gain, benetan nola izan beharko luken kontatu eta errebindikatzeatik. Aupa zuek! Bueno, eta ikasturte honetako laugarren irratsaioarekin amaitzeko, LH bigarren mailako ikasleak
datozen egun hauetan edota udako oporretan familiekin egiteko plan ezberdinak partekatuko dizkigute. Hau patalde, zuen txanda! Ezakien irakurtzen gizonen liburutan, ezakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ezakien irakurtzen. Etxan sukaldaritza arratsalde egin. Familiarekin etxan pizza edo gailetak egitea plan polita izan daiteke. Denok batera sukaldatzen dugu eta bakoitzak bero osagai gustukoenak aukeratzen ditu. Gero denok elkarrekin afaltzen dugu eta primeran pasatzen dugu. Bizikletan paseo bat eman. Eguraldi ona egiten duen egun batean familiarekin bizikletan ibiltzera joan gaitezke. Herrian edo bidegorrian paseo bat eman dezakegu. Eta aire freskoa hartu, gainera kilore egitea osasuntxua eta divertigarria da. Zinera joan eta palomita jan. Egun berezi batean familiarekin zinera joan gaitezke filma ikustera palomita goxo-goxoek jan. Eta historia bidertigarria disfrutatu egun amaitzeko familiarekin afaltzera joan gaitezke ze plan ona. Mai jokoetan jolastu. Egun egiten duenean, etxean mai jokoetan jolastea plan edena da monopolio oskarta jokoak edo puzleak egiten ditzakegu familianekin denbora politak pasatzen dugu eta divertigarria da. Asteburuan mendira joan. Familiarekin mendira joatea plan bikaina da. Paseatu, argazkiak atera eta naturaz gozatu dezakegu. Gainera, hamaiketako eta bazkaria eraman ditzazkegu eta denok batera egun zoragarria pasa. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Xabi, zorionak beti. Agur! Bueno ba, irratsaioaren amaierara iritsi garaia da, eta ara, txirtxirren mezu bat iritsi zaigu oraintxe. Zer izango ote da? Ea zer jartzen duen mezuan. Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Txirtxir naiz, eta oraingoan txoko berri bat aurkeztera nator. Euskararen txokoa.
Eskolako sarrera nagusian topatuko duzue, eta bertan parte hartu nahi duzuen guztioi, noizean behin erronka bat proposatuko dizuet. Lehen erronka, ostiral honetan maiatzak 15ean izango da. Izki festa! Nik izki bat proposatuko dizuet, eta zuek izki horrekin hasten diren hitzak topatu beharko dituzue. Baina kontuz, ez nola nahi. Nik esango dizkizuet zein familiatakoak izan behar duten hitz horiek. Objektua, janariak, animaliak... Hitz horiek euskara txokoan topatuko dituzuen inprimakietan idatzi beharko dituzue. Eta zuen datuak gehitu ondoren, izena, bizena, taldea eta data, horretarako dagoen kutxan utziko duzue. Emaitzak datorren maiatzaren 21ean ostegunean egongo dira ikusgai euskararen txokoan bertan. Eta nor daki, agian erronka berri bat ere. Agur! Aizearen magaleunean edatu da oiua. Biotzaren taupadetan hitzak sortu du doinua. Ondatuek beren solasean aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean eten ez dadin aria. Lau haizetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan, zuek belean, kalearen bizia, egi honen irria, euskararen txantxangoria. Eta orain bai lagunok, plazerra izan da ikasturteko 4 haizetara familiaren inguruko 4. irratsaio hau zuekin partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan dugu. Eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi eta bertan modu batera edo bestera ere parte hartu duzuen guztioi ere. Espero dugu gaurko irratsaioa gustatu eta guk bezain beste gozatu izana. Besterik gabe, zaindu lagunak, zaindu familia, zaindu maite dituzuen pertsonak eta zaindu zuek. Beste bat arte lagunak, aio!